gizarte global batean erantzuna lokala izan behar dela. Eta guk aportatzen ez badugu gure bidea propioa eta ez desberdina izan behar dela, desagertuko horrela. Munduko agendan ez gara agertuko. Ez gara agertuko. Zentxorretan argi euki behar dugu. Hori da, segura eski ondori horik handiena, erantzun lokala, eraiki behar dugu. Hemendik, guri artian, guri artian. Eta zentxorretan zein da gure ustez formula hori gauzatzeko, hemen dago, imaz demasi, bakixu, investigazion, ikerketa, garapena, innovazioa, gehi, kultura. Kultura izan da, gakoa, eta zagatik ez, 2000 eta hogeta amar urteako, zagatik ez, onuren barrun, Eskozia, Flandes, Quebec, Katalunia, eta Baskantri. Pues hori ez dute erabakiko Madrilen edo Brusela zen, eh? Bixikita hemen. Gure esku dago, gure esku dago. Gure esku dago. Aitzakik ez. Aitzakirik ez, aitzakirik ez. No nos deja, no podemos. No, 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 no. Egiten ez badugu, no queremos. Hori da, bakarrik. Geure esku dago. Ta nik ez da joga ekiten, baina entzun dut jogak gure galdera guztin erantzunek gure baitan daudela, esaten dola, ezta. Kanpora begiratu bartez, barrura begiratu bardala, ezta. Ta iruditzen zait litzai gukela gaizki etorriko komunitate bezala, kolektibo bezala, horrelako bidai interno bat, barrura begirako bat egitea, ezta. Iruditzen zaitela askotan, aztu gehala zein dan gure papela guzti honetan. Iruditzen zaigula ez dakit zeinentzako egiala lanen, ez dakit zeinentzako zein presa pribatuntzako egiala, hau gurea da. Gure akzio zatie daukeu beste guzti bezala hemen, akzioa, eskubidea eta bete beharrak. Eta segurazki akzio horren jabe jakitun eiken gean momentun, emango da ofetik honeako klik hori ez da. Arduragabekeri bat izango litzeke, zubi puskatu horiek gure ondoren goi haik konpondu ezaten ustea. Gure ardura da, zubi horik josi, eraiki, eta bai guretzako eta bai gure etorkizuneako eskintzea, ez da? Hasi nintzenen lanen, uff, ez apurritu, adende, inkepea empezago itza. Enziende euskera, euskera, por favor. Pero si el euskera, ¿qué? Si no vale nada, ¿a qué vais a enseñar euskera? Y además a José le quitarán los puntos en la fábrica. Zatik orduan, Andrek kanpo lanik ezpazon, gizonezko ikizaten zuen plus bat. Umeaik, Beasaingo plazan, euskeraz abesten eta itzeiken, bueno, ez du esaten nolako, ez kentzeate konturatzen. Ze poza.